dekogu apur bat erakusketa bat Euskal Herrien egin daitezken gauza ezberdinei buruz. Eta umentzako egiten dugu ibilbide bat haiek iturriekin egiteko. Eta pasen antxinako jolasak bai apur bat gogorarazteko eta holan. Eta umiek ezagutzen da diez Euskal Herriko herri ezberdinek? Espentza. Gaina hemen agertzen dira apur bat kostaldeko herriek eta dauz apur bat galdute. Margostu behar dugu eta gero ebaki behar dugu. Eta gero sartzen dugu kaja honetan eta dekoso gutekin. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna, marrazkiak egin ala barraketan ibili? Barraketan ibili. Nire gustatzen gata larrana. Jarri behar dugu txapa bat hemen, eta gero, hemengo partean jarri behar dugu hau, alde hau, horrela jartzeko, bestela ezin dugu gero arropara heldu. Beraz, marrazkia denean, jarri behar dugu hau abrilloa izateko, jartzen dugu marrazkiaren gainean, da jesten dugu palanka. Eta gero jartzen dugu horrela, da berriro, da jesten dugu, da bukatzen da. Hotelarekin bada horrelako zerbait, oraintxe bertan egin dut, da bestea, beraiek margosten dute, mosten dute, da gu bukatzen dugu txapa. Margosten ditugu apurtxu bat, umei eskatzen dutena. Eta zer da gehien eskatzen dutena? Neske, Hello Kitty, printzesak, tximeletak, eta mutilak, Spiderman, Batman, eta gaur Hulk. Imaginazioa, kreatibitatea, eta listo. Zuzena margostu zara? Lehoia. Zerena margostu behar duzu arpeiz ez zuen? Ni tximinoa, katua, tigrea. Baiela, segaitzi tximinoa? Dalako nire animalia diario txinokoa. Ai, eta zu? Asko gustetan jatalako. Asko gustetan jatalako. Zelako bokadillo handitzen zena da hori bokadilloa? Saltxitxana. Saltxitxa patata. Dekarrigu saltokiti. Jerrak hartzeko, ezta? Bai, kantetako eta antzertzek eta gauzak egiteko lekue. Eta zuek zer egingo dozue? Buke koru egaz kanten gogu. Zema eta besti? 3 edo 2. Edo lau. Zein da bestu behar duzuena bestia? Pika pik, rock my soul, hau da gabaren, eta kanon humorez. Irrizatu. Inekin deslizatu. Eta zer deko zue eskuetan? Guanteak, eskularruak. Ez egiteko. Eta hots ez egiteko. Darreza da patinatzea? Bueno, Eta lurrera erortzen mazara? Mina hartzen dozu. Jazz Dance lau jolasa dekogu eta mandoarekin norbait igotzen da eta bitartean da dantzatzen dute. Bai, mutilak, umeak, gurasoak, atzo aitatxo batzuk igo ziren eta gero amak eta gero bikote bat, ume txikiak bai nahi duten egiten dute eta da batez be parte hartzeko, ondo pasatzeko eta soltatzeko. Pizka bat bizikleta zibiltzen jakitea, seinaleak ikastea eta, pizka bat, kostatzen zai, beraiek asko gustoko dute lasterketetan ibiltzea eta hori, baina, azkenean zuk jartzen zara beraien gainean eta pizka bat saiatu, seinaleak eta hori eta azken finean lortzen dugu. Nola deitzen da kirol hau? Minigolf. Eta nola jolasten da? Zer egin behar dozu? Pelota tira egin eta zuloa ipini.
Jolasean nenbila